Bueno, esan moduen arratsaldeon eta eskerrik asko dan hori tortearren. Lan kolektibo handi eta luze baten emaitza aurkeztera gatuz gaur. Hainbat jende ibili da isortako testu zaharrak eta esain zaharrak batzen, arakatzen, aztertzen, eta horren hautaketa bat, dana ezin danez sartu, hautaketa bat, liburu baten batu da, Iurretako Brebeta eta Literatura, Sator Hegalariak izeneko liburue, eta hori aurkeztera gatoz gaur, horren lagintxo bat aurkeztera, eta alik eta era dinamikoenien eta musikatuen. Orduen atal batzuk jorratuko duguz, eta hasteko etorri daitela Alberto Errasti, bera badakizun moduen toponimia arluen lan handia egindako ikerlaria da, eta berak justo atal horren inguruko azalpentso bat emonguzko. Eskerrik asko, hemen horiteatik. Eta, bueno, hasiko gara argazki bateaz. Baki gazte nahuela, argazki izan bezala, hau izan zen, orain dela 30 urte betetzen dira hilabete honetan, Isurretako udalak atera zuela Isurreta Elizateko euskera eta toponimia liburua. Eta hau da froga egin zela aurkezpena Alfontso Irigoyene eskuman eta Manu Etxebarria eskerrean. Eta erdian neu. Lauasetak idatzi zuen bezala gu gaztea gara eta gainera parkatu. Zuletik garko da. Bai, umetxu bai, seguru. Bari. Lauasetak esan zuen pioner gazte gara. Pioner gazte, esan gura dau aurreratu egiten direnak hori bizitza honetan gauzetan, ezta? Isurretako udala aurreratu egin zen, ze liburu hau izan zen Durangaldean lehenengo liburu atera zena toponimia osoa batzen zuena eta mapa batekin. Eta hortik aparte, lehenengoa izan zen Euskal Herrian atzaretzen zuena ikerketa bi hartuta, euskera eta toponimia ikerketak hartuta liburu baten. Eta izan zen lehenengo Euskal Herrian, beraz. Pioner, enitzen izan neu bakarrik, Lauasetak esaten zuen bezala, udalabe izan zen momentu honetan. Eta toponimiarekin kontu zoki bida. Toponimia agerikoa izan daiteke, baina batzutan da kinder arrautzak bezala. Ikusten duzu kinder arrautza, baina sorpresa barruan dago. Eta toponimia be gertatzen da. Adibide ipiniko ditut, pizkatu ulertzeko zezaten duten. Hor daukogo Ibai Zabal. Ibai Zabal, baina fabrika ipini zutenien harrian din, zelulosaz den nerbion. Orduan zer dekogu, zelan ipini behar da, Ibai Zabal edo nerbioi. Por el nio nervión bajaba una gabarra, rumbala, rumbala, run. Por el nio nervión bajaba una gabarra, rumbala. Postasuna, gente aposik, atleti, aberiaztain dugun, Europakoa. Dano, milaka persona hor ez dakiz zer. Baina bere alde tristea beuki dezake toponimoak eta bar. Con 11 requetes de boina colorada, rumba la rumba la rumba, rumba del cañón. Ez dugu errepikatu, espada. Eta zer, hor dakogu, gerra. Nazionalak Bilbon sartzen, burdin esia hartzandako apurtu ondoren. Eta kantatzen hori. Orduan, toponimoekin kontuzek dira. Beste adibide bat. Orduan, amaitzeko jaunekin, ipini beharko genuke Ibai Zabal, ala nervioi. Bueno, ezin do gehiago garatu, liburuan degozu, así que erosi ezazue liburua, eta jarraitu historioarekin. Vale? Ibaiak zeharkatzeko zubiak behar dira. Antxina harripauzuak erabiltzen ziren, ebro aurrean, landakon, eta beste batzutan, Arandixakoa. Arandixakoa, han ibili nintzenean horozketaldian eta Santa Polinan, bat ez naz goratzen norzan, eta hobeto. Hori erxaok. Ikain beste urte begiratzen mapak eta gauzak eta hori erxaok. Arandia. Aran handia. Ik ez dakikor, Katalunia edo zela den, Valle de Aran, gauza bera doketa, Aran handia.
Zabal-zabala, bitu zenbat terreno dauen, Santa Polinatik Arandiraino. Bale, ni errespetuz. Eta, bueno, hasi nintzen behiratzen hori, eta Arandia. 11. mendia, toponimo zaharrenetarikoa da, Izorretan, Arandia. Alfonso, Arandiok, Allende, la parte de allí. Ah, ondo, vale, orduan topatu behar dut, Onandia, la parte de aquí. Allende, Akende, Onandia, vale. Vale, Onandia, vale. Kataren etxe onduan, beste zubi bat. Venga, a ver. Onandia, naben topago Onandia. Orduan, alako baten, 16. mendean. El puente que llaman Jorretako zubia, dana batera. Hamba, Jorretako zubia eta hori. Monolingua zan eskribaua horregatik. El puente zubia ez duen asoziatu. Bueno, eta zergatik esaten orduan, jente guztia Montoya, zergatik. Torriz jatan beste bat, bakizu, jakintzu asko. Hau da entrenatzaile moduan, jakintzu asko. Guraso guztiak gara entrenatzaile. Eta, bitu, Montoya hori errezauk. Montón de casas. ¿Dónde se hicieron las casas en Zurreta? Pues hay, el montón de casas, Montoy. Bueno, hori izango. Ibil nintzen urte batzuetan hor, Durangoko toponimia batzen, talako baten topatu naben. Ahí ba. 18. mendean, Kataren etxea egiteko jauregi familiak, bota zuten zubize, eta hango harrizak aprobetxau etxe egiteko. Ez galdetu zeintzu diren, ez dakit. Eta orduan, Kataren etxeko hori, da, jauregi etxea, jauregi da, bere deiture, eta orduan, aprobetxatu zituzten harriak. Eta egin zuten zube harria. Garai horretan, zubiak askoz potoreago, kauntiago ziren. Eta orduan zer gertatu zanar? Argi eta garbi. Puente deitu beharrean, deitzen zitzaien ponton. Ponton, Montoi. Eta hor dau, beraz, Montoia berez da, zubia. Azken pinarri da. Bueno, hor dakogu. Beste bat. Bai. Izorreta. Amaitu bekot, zer ez da denporarik hemen azaltzeko. Garai honetan, ipini izan, Izorreta tituluan eta mapan, eta ben tituluan behi Izorreta atxebarik, eta nego atxerekin. Baten batek esango du, protagonisma, negora protagonista izatea, atxe pinitia. Begiratu mesedez, orain dela 30 urteko liburuan, eta topatuko zerbe atxe agertzen dela. Tituluan eta mapan ez, beste leku batzuetan. Odan, bazegoen ipinita. Alfonsoren gomendioz ere bai. Eta nik uste ipini behar dela. Zergatik, emango 2 pista bakarrik. Ju, re, ta, 3 silaba. I, jo, re, ta, 4 silaba. Gura da zuek gehiago jakin, erosibiko zuen liburua. Hor dago azalduta eta hori, sentitzen du, baina ezin du gehiago. Eskerrik asko, lehenengo lapsus hori barkatzea gaitik, eta, bueno, urrengo arte, gura duzune arte. Horre izten dau debaterako atie, beraz, bakizu liburuen pista gehiago. Eta, bueno, eskendun ez dutzen, nire mitzaten hemen zautzen Alberton kanturako joera hori, interesante baita be. Eta kantuen jarraituko dugu, badakizu oin laster gabonak eta abendu kopletan ibiliko garela hortik ara. Eta justo, liburuen be kopla horretxek batu duguz. Eta horrek kantetan torriko dio ontxe, Anton Mari, Kristina eta Justo. Arratzaldeon. Eta liburuen 2. kapitulu da zuzen abestiak, koplak eta errezitatuak. Liburuen ikusiko dozuez, hainbat kantu, guretzat gaur ezagune direna edo Ruper Ordorikak, edo Xavier Letek, edo ez dakizeinek kantatuak. Klaro, horri bilizan, orduen, 19. mendearen amaieran, 20. mendearen hasieran, beste batzuen artien Resurrección Maria asko. Gero, lehenengo euskaltzain buru izango zana, darek hainbat kantu batu zituen, eta kantuek, batez be, kantuek izan ziren, jente nagusien gandik jaso zituen. Horra agertzen dira esate baterako, Josefa Astarloa, edo Otxandategi, edo olakoek, eta ja joten dugu, 1800 da 30. urtera, edo, da horrek kantu, Pero Guerrea Londresen, edo Matxintxo Gurea, Etxe San Miguel, da olako kantuek, baina hain zuzen, zorizionez eta erraztu polit bata
Mailu Zaharro eta Jarri Gandipe jaso gendun, ez dok amairuren erraztue. Ezak amairu, ero minon batute dago. Baina gaurkoen abendue itetu da hemen, da abenduek ekarri gaitu, hainbat kantu dauz, hainbat kopla. Abendue berabe, abendu koplak argitaratu zituen Durangar batek 17. mendien, Nikolas Zubiak. Eta behira nun eta Mexikon argitaratu ziren, orduen. Edo handik, liburu hori bentzet, handik etorri zan honutz. Baina lehen aitetu dudan asku horrek, Euskal Herri osuen, eta batez be Bizkai osuen, batu zituen, han hemenka olako mordoska bat. Gure artien, ezagune dire, izorretan kantetan dugu, abendue, izorretan, abadinon mantentzen da ondino, baina Marijez Gernika aldien, hor busturi alde guztizen. Orduen, nik esango nuke hemengo gure trokarru honetatik edo hori mantendu izen dela. Izorreta Orobion, da abar, mantendu izen die, eta hemen gure generaziokook edo bizirik eguezan, baina hor bizi egon ezin horretan edo biher badanik aitetu gure neuke Juan Vicente Geldastegi Juanito, memoriz eta abar, baina horrek lagundu euskun, bultzei euskun eta abar, eta gero gero arte biziri dagoz. Eta beste barik guzti dokanera gaur abendu ensaio egune daula ipinite, baina geuken saioko dugu, hogeta piku kopla datoz, Izorreta Orobion edo holan kantetan direnak liburuen, baina gaur 8 edo kantauko duguz, pantailan, bizti zorroztu, soinuaz petite, urreatu dibe, soinuz lagundute, dano batera kantauko dugu. Badakizu hau. María José, Jesús María José, abendu santonetan, iarda denporia, orain kantatzen dugu, Kristoren jaiotzia. María José, Jesús María José, izarra bularrian, Elias abelian, amainontzela ederra, itxasoaren ertzian. María José, Jesús María José, eguzki divinala, gaberdi batian, etorri zan mundura, gizonen soñian. María José, Jesús María José, belengo portalian, estalpe batian, jaiota Jesus rubil, ganadu artian. María José, Jesús María José, Dios sigue gonarren, ezara pobria, zeruan josi abago, zuretzat errobia. María José, Jesús María José, el zio recurria, gazarren nintzen zua, Baltasarre garri, mirra preziosua. María José, Jesús María José, zorionia Jesus, zu jaiosinia, bestela zeruetan, sartzen ez gainian. María José, Jesús María José,
Aurrera jarraitzeko, liburu izena mototzon ipuintxue irakurriko dugu, Sator Hegalariak izeneko ipuintxue. Sharif Omarrek idatzi eban ondala urte batzuk, eta oin bera Frantzian bizi da, eta bere partez irakurriko duzku ipuintxue, Abdel Mohsin Baidaubek. Torri. Bazen behin, Sator bategan egin nahi zuena, baina ez zuen lortzen eta bi ego egin zituen, baina ez eken maneiatzen. Oianera joan zen eta suge batekin topo egin zuen eta galdetu zion. Zuk baldakizu egoak erabiltzen, baina sugeak ez zekien erabiltzen, eta itsasora joan zen eta bale batekin topo egin zuen eta galdetu zion. Zu baldakizu egoak erabiltzen, baina baleak ez zekien erabiltzen eta mendira joan zen eta arrano batekin topo egin zuen eta galdetu zion. Zu baldakizu egoak erabiltzen, arranoak bai zekien erabiltzen eta egoak erabiltzen dira katzi egin zion. Ala basan edo ez basan, sar dadila kalabazan eta atera dadila jonetako plazan. Bueno, eskerrik asko, ondo irakurri duzu. Eta aurrera jarraituko du kantuen ostera be, eta apu bat atzera egingo dugu historian. Ez dakite dano dakizuen hemen egon zan futbol talde famatu bat, Maiabiena Futbol Klub izenekue, eta kantu bat deukiban, eta ustot horixe kantua etorriko dela Antomari, ez da, usto barriro? Bueno, baina Antomari zuekaz batera, ze iakuendan berro eta piku urtien, Carmelo gure txistula jaz da doinue belarrizen sartutezko, Taran, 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 bueno, da Petite lagunduko duzko. Petitek eta Mikele. Asuntu da, miengolarra zubizen beste kaldeku esan, guk mingolarra esaten gendun, haren lobie, Jose Marine, semie, esetu gendun guk, Tilinok eta Mari Carmenek eta bere disipuluek izen ziren. Juanina ze uste dut bere musika azkenengo ikasleetariko izen zela. Musiko hona izen zen, miangolarra gauza asko konposatu zituen, mesak, organurako piezak, Durengoko bandako zuzendari eite ban, baina bizkaitarra zen. Bizkaitarra, gaur izango genke PNV-ke jeltzali zen, bizkaitarra zen. Gerra etorri zen, eta Durangon bizkaitarra, hortik aurrerako pentseixuaz. Gure helduako notizize, miengolarra bohemio, pobre, justu, baina esan dudan zeragatik. Eta hain zuzen, bai bilantzikoek eta abar, letrak berak egiten zituen, erda ilustrau esan, euskerazko letrak, erderazkoek, eta Klub Maiabiena garai horretan, holan herriarteko edo interpueblos, kampeon, jokalari honak egon ziren. Izorretan, liburuen ikusiko dozu ez, izorretar apellido ezaunek agertzen dire, Ansoleaga, Belakortu, Namusaga, bat eta beste, futbol ekipu herri bat kohesionetako onak izeten die, Klub Maiabiena horretan, Karlistak eta Bizkaitarrak alkarregaz da kanpeoiek izan ziren, herriarteko txapelketa horretan, baina ostera be, esan duena, 36ko gerra etorri zen da, krak, hilaben zer horrek. Alan be, horren neurretik, hor, ganera Zaragozan defensa zentral da bilizan Valerizoneko Sebastian Munitxa. Munitxa gure kidi edo gure ezaune da. Horren, haitxe, zagurot jokalari onak egon ziren izorretan sasoi horretan. Beste leku batzuetako moduen bierba da, baina. Eta miangolarrak, hinu hau ezagutzen gitxi kantau izen da kuadrilla Maiabienak, kanteta ban, lantzien behin, eta lehen esan duten moduen, Carmelo zeren doinu heldu jako. Letrie, osta mantendu da hor, batzuen buru onari esker. Baina,
danon artean, ostera bezoinuz eta lagundurik, oitute gauz, txistuaz, taran, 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 tan, taran, taran, baina hau kantau da, baso bat eskuen da, jarri, eskuolan botata, beste martxa baten. Eta gero, azkena, tempo de bals bat dantzan eitiko zerbape baduko. Baina lagundu, alkar lagundute ondo kantako dugu. Ilorretan badago futbalen batzarra, ostikada jaurtitzen ez da bere txarra. Plumaia biena entzute handikua, beste honaskorekin jokaturikua. Joko gogorrian be izan da neurtua, danari irabazi kanpeonatua. Erdiak aldamenak daukaz guztiz onak, ezin tanturi sartu daniko kerrena. Kontrario artean baloia ezin sartu, ikusiko dituzu mutilak irritu. Ez daukie besterik kantua egin arte, aleginak egiten danak dira parte. Plumaia biena entzute handikua, danari irabazi kanpeonatua. Lehen ez dut aitetu, honako kantuen liburuen be badagoz, ia oingo teknika barrizek QR edo deitzen dan hori, makiniaz, klak egin entzuteko moduen dagoz. Zondo, eskerrik asko, Antomari, Egoi eta Mikel. Maiabina Futbol Kluben inguruko kronikak eta notiziak agertzen ziren Euskadi izeneko egunkari baten. Gerra hasi aurretik egon zen proiektu bat izen zen notiziak euskaraz sortzeko, eta horre hainbat kronista egon ziren herrizetan. Eta atal horren inguruen berba egingo duzku ontxe Xabi Bobedak. Aurreko agaz lotzeko, klude mailabien agaz, irakurriko dutzuet Euskadiko kronika bat, 1924an idatzia. Ostikolariak, gorpuzti egunean, pausta deunaren zelaian, jokatu eban Durangoko txapelketan, herri honetako mailabiena deritxon taldeak, Durangoko zurtarraren aurka. Eguraldi onabe bazan eta partidua ikustera lagun asko joan zan zelai aldera. Ez dut uste joan ziranak damu izango dabenik. Jokalariak egin eben joko ederra, batez be mailabiena taldekoak, gitxik egiten daben lakua izan zalako. Ondo gertauta agertu ziran zurtarrak, eurei ez deutziela izorretako basarretarrak irabaziko. Eta atondu eben euren taldea Durango, Elorrio, Zornotza eta Ingalaterrako mutilagaz. Baina alanda guztibe alperrik. Amaitu zanean partidua, mailabiena agertzen zan tanto bigaz eta bestiak bapesegaz. Gurenda, garaipen honekin beste maila bat igoten dabe geutarrak. Mailabiena taldean jokatu ebenak honek izan ziran. Ansoleaga, Atezain,
Unamunzaga eta Ayuela atzekaldean, Uribe, Unamunzaga eta Larrinaga erdiko, Badiola, Barrutieta, Alberdi, Arrue eta Hermosilla aurrelariak. Datorren igandean, Gailo deritxon Eibartarren aurka jokatuko dabe. Aurrea mutilak, ez bildurtu, aurkariak Gailo izena eukiarren. Eurei erakutsi behar dotzezue zelan egin behar dan benetako kukurrukua. Ianok soliago, aupa mailabiena, aurrera. Idatzita, agertzen den idazlearen izena Urondo da. Gatxizena da eta ez dakigu nor izan eta esan. 10 gatxizen dagoz eta euretako bi identifikau duguz. Bata Manuel Izazmendi da bestea urrengo horretan agertzen den Zirilo Mardaraz Arantz eta dugu Kristinaren eta Arrateren aititxe. Hor, ezkerrien dagoena, Aiketa Magaz, ez? Hori. Eskerrik asko, Xabi. Eta horrera jarraitute, oin Maribel Aizpururen bertso anedota batzuk kantauko doguz. Uste dut agar musikariak tortzen diren onantza, Kristina, Egoi, Bebai. Antonio Beitiko, miren trasolako, velosipedotik jauzi ziren atzo. Erropia portu, ukundu aurrutu, Antonio dinotzo ez zaitez estutu. Ramona prest dago, hori konpontzeko, ukondoko zaurian eudeltzuto zauko. Urrengo egunean Muniketan jaia, Monte Calvon bera barriro jauzi da. Antonio dinotzo etzara azkarra, gure kortako astoa soliagoa da. Bueno, abendu kopletarako ja ondo entrenaute, gaurkoaz. Eta aurrera jarraitute, lehen zan moduen hainbat paper topatu eta aztertu die azkenengo urteotan, lan kolektibo honen barruan. Eta oin Antomarik emongozku horren azalpentso bat, justu personaje eta historia baten inguruen. Pilipa Zaraten egunkaria inguruan. Inoz, pentsau izen dugu, euskeraz eta gerra ostekuek hasi ginela hemen, ez da, lehen aitetu dut Juanito, Kristina, Antomari, Juan Ignacio Aeka, ez dakizer, da gure denporako esela, baina aurretipe ekiutzien, eta hain zuzen Pilipa Zarate berroia, berroionikue, bargundi jakue, da bera anajabape abadie domeka, da liburu honetan agertzen die, beraz, liburu zendu da, baina danetareko dau hemen. Pilipa Zaraten historia zaziko naz, pixkaten lehen, Xabierrek itxidaben Euskaditik, lehenengo mezi moe banien Pilipa Zaratek izorretan, abadi esan, Pilipa, lehen hau, mesabarri egunien gero eskuetan mun emotetzien, elistar guztiak joetezien mun emotera eskuetan, mun emotera. Eta hain zuzen, izorretako ayuntamentuko orduen kale jabien. Ez dutzen emon, eta Euskadin agertzen da segitik, kronika horretan. Jaupari Barria, abade Barria. Abenduaren 27an, esan eban lehenengoz
mesa deuna Mikel Txadon Eliza nagusian. Geure lagun eta adiskide dan Zaratetar Pilipak. Jente asko batu zen. Berbaldizia egin eban bere anaia Domekak. Esanaz, maitetu behar doguzala jangoikua, Euskal Herria eta Euskera. Danak ez eben pozik entzun, mesa hori, ze hostien eskumunera ez ziren joan zinegotzi eta kontzejalak. Segeitik, Euskal Herria goratu ebalako, Domekak, bere anaia. Orduen be, pasetazien olakoek. Aurrera ibiliko naz, papelokaz. Felipe gero, Pilipa, Garaiko parruku izen zen. Eta orduen be Garaiko parruku batek zenbateko soldate eukingo eban, alan, eta agenda bufete 1936. Etxeko kamaran topo neban, Damen agertzen dira, bere apuntetxuek, arrautzak 17. Josepari 12, 12. Arrautzak tal. Da, alako baten heltzen gara 18 de julio, agenda erderaz dau, baina apunte guztizek euskerazko etia. Da lapisa zein dakue, baina apunte hau begira, zelan dagoen letra larriz eta beste kolore batez, urdinez. Eta hau dino, 18 de julio. Gaur matxinadea sortu da. Gudari patxista eskumatar guztizek, gobernuaren aurka. Da gero, olako apuntik jarretzen dau, eta batzutie esan gure Gipuzkoa jauzizanin esate baterako, irailaren 19-20, egun larrizek, Gipuzkoa gehiena haren menpien gelditu da. Gipuzkoa guztia Bizkaira dator. Eta hurrengo gunean, egun larriza, etorri eta etorri, gauta egun. Badakizue Bilbo bombardeatu zala hor irailien eta Durangon bomba batzuk eta jauzizien, edo bota bizan, irailien 25, septiembre 25. Gaur egun negargarria Bilboko unpe hegazkinek suagotu dabe. Suagotu, bombardeatu dabe. Durangon be, 3 suagak estanda egin dabe. 3 bomba. 17 hilak. Egun baltza Durangoarrentzat. 24 zu izkilotu. Horren represalian gero 24 hila bizan. Samil egune, 36 gabize. Samil egune, telegrafikoetia. Egun azarria. Ez dakit ze pasu zen, baina hor dago. Horraz, aparte, topen hori papelak, kamaran aneotan dira, sokopien gorde eta bar, da bere egunkari bat, diario bat, euskaraz idatzite, anaizabizek, Domekak eta Pilipak alde gine ben Belgikara, lehenengo Frantziara, eta gero handik Belgikara jueti egin ben, eta euskaraz idatzi ban, handik bueltia. Da hori liburuen datorre egunkari horretako kronika edo, eta zatitxo batzuk, egunerokoa, igandea, 3. eguna, apari ostean agurra, prantzeraz, euren gomutagarrizan, onkarlak erantzun eustan danen izenean prantzeraz, eta flamenkoz anaitasun maitekorraz, 3 tarta eta 6 bonbil zagarren txampagin, orduen txampan erabien. Astelena, 9:30 urten eban tienendik, onkarla lagunduta,
kementsu eta maitekor aurkitzen zala. Lobainan geltokizean Eusko Gaztedi etxaroten. Benardina, Agirretar Joseba Andoniren ama zintzo leunak Baskaria emon euskun. Ordu batetan urten gendun Lobainatik Bultzian. 3:20 Bruselastik Bultzian 2. mailan. Gabeko 10 Parisen. Gaba fonda baten, ederto. Heldu ziren atan honetan fronterakoekin, ez modu honez, eta heldu ziren Durango Illorretara, dalako baten, martxoaren 19an, 41 gabiz, 1941. Lausirikatar Kepak, obispuen anaiziek, gaztigatu ginduzan, enkargu emotzien, errekadu emotzien, Bilbon Don Domingo Abonagaz egoteko. Ni oheratuten nahi goen. Anaia joan zan, Domeka joan zan Bilbora. Abonak esan utzon, gobernadorien aldetik, 24 ordu barru, Bizkaitik urtetako. Hemen agertzen da, joen ziren Bitorizan Lausurika euen orduen obispo, Lausurika bera Illorretako zemie, Illorretako plazako zemie, Pilipagaz kondizipulu izen zen, lagune txegitetik umetatik eta kondizipulue, baina Domeka bialdu eban arora eta Pilipa rondara, Malagako rondara bialdu eban. Domeka etxurie Pilipan aldien gogorra zen, anaietan gogorra. Ordekepa, hiri lagunoi, beti zer izkuan, deskoiduen lagun izeten ezpoke, holan zertu dutzen. Eta Malagara, hau, Hogeta zortzigarrena, apirilaen 28 Gasteiztik urten neban rondara. Diario txu hau be, eguneroko txu hau, hemendekazu liburuen, danak ez die tristien liburu interesgarri da, hasieratik esan da bienez, baina horako kronika pe badauz eta euskaraz idatzite zorionez. Erto, eta kantuen jarraituko dugu, Maribel Aizpururen beste letra bat musikatuko dabe jarraixen, Egoik eta musikarizek, ez da Mikel betorriko dan, edo... Katua galduiako gure Imanoli, dirua emongo leuke agertzeagatik. Belarri baltzak eta buztana belegi, jaten bere badaki okela ugari. Gabeko amabiak marmarrezkatuan, un koño sartu zara katu diabrua. Gabeko amabiak marmarrezkatuan, un koño sartu zara katu diabrua. Daukatuen erantzue. Unibertsitatera zertarako joan, unibertsitatera zertarako joan, ez badakizue zein den katuaren ila. Jolasean nahi neue lagunegaz, laster bueltatuko naiz zure ingurura, laster bueltatuko naiz zure ingurura, ni bakarrik ez noa zekatu txikiak, lagunduko doztie berriro etxera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zer egun genke guk herritzen zu parik, hainbeste saltzatan beti. Eta, goi ez aurrerantza, eta oin aipatzie liburuen hainbat pasarte eta pasadizo batu duguzela, eta horren irakurketatxo bat ingo zkue, Ibai, Maitane eta Iratik. Torri, misedez? Amesetan, Natalia Uribelarrea.
Gure Angele kontetan daua, berak amesetan eikia bela gabetan. Amez txarrak. Ta amamak esautzela. Bueno, San Mamesera junbiu, ta han santu hartu lepuen eta ermitiei bueltak emon errezetan. Eia bela hoize eta egundo gehiago ezabela amesetan egin. Angelik kontetan da hori, nire nebiek. Ta ointxe dago ingresaute Angel. Ta politxo izango litxike bera kontetie, bera atziterrizek die. Berandu izango da ointxe eta egiteko ospitelera. Bela egon zen lekua, Jose Domingo Agirrezabal. Kontetan dabie, han goze denporatan, egon zala mutil zar bat baserri baten. Bela baltza ikusi jaben geratute solo bazterrien. Eta hartu ogixe eta ainiketan joen zan. Bizen bitartien, beliek eskapu jaben. Eta gero, hartu ogixe eta beli egon zan lekuen busti eta esatea ben. Emintxe egon zuan, emintxe egon zuan. Eta ogixe jan, busti barriro eta ogixe jan. Gero, honen arire, esaera bat geratu zan horri inguruen. Sarten ondarrak batzerakuen esaten dana. Han beli egon zan lekuen, beste egongok hemen be. Azukrea bota diozue, justo alberdi. Akordetan naz, gumiek ginenien da, haitxike bierretik askotan solora joeten zan, atxorre hartute, zozer kopuren bat jan, da solora patada jorran, edo harto jorran, edo dana adalakuen. Dakitxaldi bat, etxiotzienien, guztetan jakon, ur freskuen tragoe eitie. Da han, inguruen, gu horbetan da, deitu egiten dozkun. Noke karriko este nire ure tragotxu bat? Da gure zietan, haitxeri ure erueteko. Hartzen ginen pitxerra, zeramikasko pitxerra, da iturrire joeten ginen. Da iturri zehuen etxostien. Bertan, urtetea ben lurretik urek. Ikusi egiten gainen, ure irekiten dauen moduen urtetan. Da gero, depositotxo bat, euen da iturri ze. Betetan ginen pitxerra, da eroeten gehintzen bizkor haitxeri solora. Hemen pitxerrori eskure, da haitxeri begire gelitzen ginenien arpegire. Hartzea ben, esku bizerkar pitxerra, daltzai gora, da trago luzio edatea ben, plon, da ra, kendu. Gatzea ben, eskuetatik pitxerra, da guri begire gelitzen zan. Bata, eta bestieri arpegire begire. Ta gu desietan jakiteko zer esango aben. Jakiten gainen, beti esatea den bardine, baina gu desietan entzuteko. Badino, azukrie bota otzezu, Guk, ez, haitxike, azukerarik ez. Gozu hau badau, gozu hau, azukerie bota otzezu barriro be. Da gu, haitxikeri, ure ekarteko desietan. Haitxikek esatea benien ur freskue edango leukela, harineketan joeten ginen, zeinek harina hau pitxerra hartuko. Gero, jakiten gainun, beti esango eskule gauza bardine. Eta eskerrik asko ez olakorik. Beti azukerari hori. Berorren modukoa, Begoña Erdoiza. Gu gaztie ginela, Durangon egon zan mediku bat, da izena euken Paulinho. Eta saldizegaz joeten zan baserrizetara geixuek bizitetan. Eta egun baten, junteu zan kalien nire gizonan amamaz. Hau asto ganien, eta zeutzen. Hola, Josepa, basatoz plazatik dirue gureina hartute? Da mamak ezeutzen. Bai, jaune, ta medikuek, da astu edeko zuederra. Ta mamak. Bai, da izena deko Berorren modukue, Paulinho. Etxea ez da barkoa, justo alberdi. Kuadrilloko lagunei etxera leiten badau, esaten jako, etxia ez da barkoe. Batek esan badau, banoie, gelituko dienei harinei eristen basakie, badoiela esaten da. I, nora hue ba, etxia ez dok barkoe. Prizia deko kala, esatielez, barkoek, trenak edo autobusek bai. Etxiek etxok aldeingo. Anegon goxo geroko bai. Etxie ez dok barkoe. Eskerrak adarrari, Kristina Mardaraz. Papelera aldera hor egon zan trenbidien onduen etxe bat. Ta handik etxetik berantza, urek altu etorri edo, urisolak zirela, erreka bazterrien doiezela laprasten je, gizona uretara jauzi eta han hasi zan Andrie haiene eta haieneka.
Gizon hori ba, errekan, urek eruen biaben handapararantza. Ta alboko, ez dakit dauzen platan arbolak edo aretsak, ez dakit zer dauen, gerdamirei batu eta salbau. Urtea bien kanpora, Andriek eiotzen. Eskerrak jainkueri, eta gizonak, eskerrak jainkueri, ikusitxe dau haren borondatie, eskerrak gerdamieri. Artuak maletan, Kristina Mardaras. Isorretako sakristauaren Andrie, miren mikandi, errotari zen alabie, egon zan bedel moduen maiztegiko eskola urte askuen, jubilau arte. Eurek bertan bizi ziren, eskoletan bertan, ni antzelanien, ta sariten eskertu bier mesediek berari. Halako baten, eskatu notzen ume batentzat manzanilla apurtxo bat eitie. Eta etxera jo izan manzanilli eiten. Etorri izan, ekarri osten, nik enekizen zelan pagau eta esan notzen. Eskerrik asko miren, nik ez dakit zer egingo neuken, zu lako bat onduen eukin ezik. Uni horrek hartu dauen manzanille, eta tranquildu zan pixka bat. Kalien urrengo topana benien barriro esan notzen. Eskerrik asko miren. Eskerrik asko larreitzo edo esan notzen, antza tasa osten. Bai, itxizu, berba onak eta hartuek maletan. Zarrak geu orain, Joseba Sarrinandia. Gaur tilino topaudot kalien, eta jasoera esaerok batzen gabizelata galdetu otzet ea kontalarik izetzen dauen, halako zarren bat edo. Azilate esaten gaztainetzako ez dakize baserritako atzo bat kontalari hona zala, orominoko agure batek historia zarrasko ekizela, bertan montoien be bizizala ez dakit nor beti zerezanen bat eukena. Baina horrek hilaindozak danak, bizirik dauen zarrik ez tok esetzen ala. Tilino begire geratu jate esateko. Zarrak geu orain. Eskerrik asko, eta jarraizen musikara pasako gara, eta etorri mesedez Rafa Iriondo, Justo eta Kristina, amama soterarenak abesteko. Amama sotera, Kristinan, amama, hilzan egunien, gaubela bueltan, idatzine basan 18 bertso. Horretari batzuk kanteko duguz, danetauz liburuen, irakurteko moduen da entzuteko, bebai, QR-egaz.
Eta azken interventziora heldu gara, badakizunez aurten Jon Irazabal kata joan jaku, eta berari omenalditxo bat ingure dotzegu. Berak hainbat testu, liburu eta artikulu topatu eta esalkatu izen dauz bere ibilbidien, eta idatzi baita be, eta bere ataltxo bat be ongo da liburu honetan. Eta, bueno, hoiz, esan moduen berak indako lan horreri omenalditxo bat ingure dotzegu. Eta horretarako, Nerea Lorriagak irakurriko dau Garaizar poema, Joseba Sarriunandiaren Garaizar poema. Ez da, laburre ez da, baina buruko begizegaz ikusi biozu ez hemen, kontetan diesenak eta hola narintxo ezin. Garaizarkoa. Garaizarkoa naiz, eta garaizargatik naiz arrotza mundu osoan. Ez nintzen garaizarren jaio, garaizartik jaio nintzen, umea amagandik bezala. Ezin dut garaizarkoa beste inongoa izan, garaizartik berriro sekula pasatu ezarren. Garaizar gaur egun neuk marrasturiko mapetan beste inon agertu ezarren. Begien barruko paisaian eta Espainietako lurrean ere azaltzen zait. Zuek, igual bai, egunero pasatuko zarete Garaizartik. Konturatu gabe behar bada. All these years passing by Garaizar, autoz, autobuses, autobide zabaletik 120 kilometrotara azeleratuz. Hor alboan Garaizar dagoela eta berehala erretrobisorean atzean utzi duzuela ohartu gabe. Inork ez, neuk ere ez nuke autobide bazterreko auzune horretan Garaizar topatuko. Ez gure hartzaro lurperatuaren ezelako aztarnarik. Antzina hil ziren gurekin harineketan ibilitako txakur eta katu guztiak. Gure aitite eta amama hil ziren bezala. Eta gainera, ez dakit hain ederra zen, ez dut uste Garaizar edertasun konbentzionaleko paisaia zenik. Ez zuen behintzat postalen kolorea, anilez tindatutako iturriarekin eta nahiko arrunta zen odeiertz ederrarekin. Euria ote da orain Garaizarren. Sarritan egiten zuen eta baliteke orain ere egitea. Artaldea kostalderutz basatu zen egunean bezala, artalde handiura, Gipuzko hierriko hartzainarekin eta txakurriletxu bilegiarekin. Egia esan, ez dut Garaizar ondo oroitzen, erdi ahaztuta nago dana. Nondik natorren gogoratzeko bakarrik hartzen dut Garaizarrak orduan. Arrotza naizelako, eta arrotzak ezin duelako urrundik datorrela egundo ahaztu. Baina memoriaren sokak lotzen nauenean, Garaizaharreko gauzak gogoratuz egungo ondoeza sentitzen dut. Aitite zurgina zan, eta atarian zuen arotz bankua eta erreminen kutxa. Eskubarak otarreak egiten zituen, eta aulkiak. Aititek egindako aulkietan esertzen ginen eta beraz, aititek ematen zizkion gure esertzeko moduari moldeak. Amama hirira jaisten zen goizero, astoarekin, kantinetako esnea saltzera. Hain zen ona Andreura, fantasiaren alorrekoa zela uste izan dut beti. Osabak motorra zuen, eta gehien gustatzen zitzaidana bezpartan joateaz. Osabaren belaunen artean zutik, haizearen kontra, izorretaraino, harritxintxarren bidetik, eta itzultzea, nora ez ba Garaizarrera. Patxi, aititeren anaia, osten bizi zen, itxu jarlekuan, itxu makila eskuan, itxu betaurreko ilunekin, eta hartua neurtu nahi izaten zuen. Soroaren ertzera eramaten genuen eta aztamuka ukitzen zuen hartoa, betik gora, eta hartoak bere altura hartzen zuenean, bere altua baitzen, hau heldu da, esaten zuen. Halako batean auzoko Jose Luisek zauri ikaragarri hura egin zuen aizkoraz, izterrean, odola dariola gogoratzen dut zauria, soroaren ahoa barreka ematen zuena. Eta uda amaierako beste arratsalde luze batean, Guardia Zibil bi pasatu ziren Garaizartik barrankuratz, eta sagarbana eskatu zuten mesedez, eskalen moduan.
eta ikilek erdera traketxez esan zien, goiko landatik pasatzean hartzeko arbolatik bertatik. Eta han joan ziren sasien artetik, sagastian gora. Eta behin, Dionisiok itsasoa ikustera eraman gintuen, autoz, eta plaiatik bueltan iluntzean, zapatetan area genekarrela, Garaizar kakarraldoz beteta topatu genuen. Eta ipurtargiak ere baziren orduan, estrata bazterrean. Garai hartan ez zegoen mundurik eta ustekabeak ugariagoak ziren, munduan mundu den sasoi honetan baino. Orain, latzagoa da mundua, baina orduan ere latza zen. Gure amak 7 urte zituen bere ziganetik Durangoko bonbardaketa ikusi zuenean. Hegazkinak begien pare-paretik pasatzen, eta gero Gernika, eta ni ere hantxe nengoen, amaren barruan, eta amaren begietatik ikusi nuen Durango suntsitzen, eta Gernika, eta Hiroshima, eta ondo gogoratzen ditutan beko hondakin erreak, oraindik jaio gabe nengoen arren. Gerra eta gerra ondoa ikusi, eta ia 20 urte eman nituen jaiotzen ausartu gabe. Horregatik jaio nintzen hain berandu, Garaizar ia desagertzear zegoela. Eta autobideak Garaizar erdi-erditik pasatu behar zuelako derrigorrez. Ez zegoen autobidearentzat beste pasalekurik munduan Garaizarrezik. Igelen aintziraren gainetik eta belarra moztu ondoren futbolean jokatzeko gure zelaiaren gainetik. Ondo konprenitzen dut, autobidea banintz, ni ere Garaizartik pasatuko nintzateke. Baina ez nuke jendea Garaizartik botako. Ez nituzke aitite eta amama etxerik gabe utziko. Baina hala gertatu zen, autobideak etxeak hartu ziren. Maizterrak ziren eta gerra galdu ondoren, bezala utzi zuten Garaizar. Eta Durangoko montoian bizi izango ziren harrezkero, erbestean, Osaba Jose Luisenean. Santanako apartamentu txukunean, baserri zaharrean baino asko erosoago. Eskerrik asko esateko gehiago gauza ez zirela, ordura arte, hain eskerronekoak izan ondoren. Ni ere Durangon bizi nintzen, baina ez antzinako Durango osuak hartuan. Bonbardaketa borragomaz ezabatzen zen populazioaren memorian, eta bandera nazionala altxatzen zen bere ziganen liberazioaren egunean. Eta horrela kontatzen ziren orduan urteak, liberaziorik liberazio, martxoaren 11etan. Ariketa autobideagatik bere ziganeren burua erauzi arte. Gaineko lurra, sugeen trokak eta igelen putzuak betetzeko behar zelako. Sugeek ez dezaten bizilekurik izan, ez igelek. Eta non sartuko naiz bani, etxerik gabe eta zulorik gabe? Garaizarko paisaiak trokak zituen behintzat, autobidea aldu arte. Orain, ez da ametitzen ez zulorik, ez arraildurarik, non biziko gara ba orduan. Aitite eta mama urtean behin itzultzen ziren Garaizarrera, Samamez egunean. Ze ez dizuet esan, baina Samamez Garaizarren dago. Samamez euskara santimamin esaten da, esango didazue, baina zer ardura zaizkititze egokiak, Garaizarre Samamez esaten zen. Zer ardura zait gramatika, berba zaharren long distance cry honen aldean. Zer ederra zen Garaizarko jendearen antigualeko izkera ura, umetan entzun genuena. Erudituek ere ez zuten hain dotore berba egingo hizkuntza klasikoen akademian. Orduko umeek ez dugu horrezkero inon berba egin orduan ikasi genuen eran. Eta hala ere, beti alegindu gara berba modu ari oihartzun egiten. Orain ere, urrun, zaharturik eta odoletan egon arren kantuan ari banaiz, oihartzun ez da. Alde egin genuelako, eta itzuli ezinari buruz. Ze ez dakit konturatu zareten, Garaizartik alde egiteko ikasten duela mundu guztiak oinez. Oinez ikasi eta Garaizartik urrundu ondoren, munduko hiri guztietan bizi izan naiz, baina Garaizartik nator, eta ene sentimenduak Garaizarkoak dira, ene ilusioak Garaizarkoak dira, ene tristurak Garaizarkoak dira. Urteak behar izan ditutu hartzeko, aldamenean nekarren itzala ere Garaizar dela, orpotik lotutako trapu zarralez arrastatzen dudana. Egia esan ez dakit, nik ezagutu nuen Garaizar bera den. Ez dut ondo oroitzen, baina oroimenaren lausoari ere zor diot zerbait.
imaginatzeko aukera ematen didala. Postaletarako etzen paisaia hartan gertatu zena asmatzeko. Ez dut ondo gogoratuko, baina ez zait akordutik ezabatuko. Borroi bat lez daramat Garaizar ene nortasun agirian. Edozein izanik ere nortasun agiria, agiri ofiziala zein nortasun agiri faltsua. Garaizarko bideak, Garaizarko arbolak eta handi zatozen aizea emadazue arnasa. Lagunegira zue urruntasun hauetan, auzune hartan laguntzen zanidaten bezala, oinez ibiltzen ikasi berri, aztamuka, eror beldurrez, atarira katamar itzultzen. Bai, araxe, Bilbo eta Beobi arteko autobide bazterreko Garaizarrera. Eta zuek, albotik 120ko abiadan, eseri erreparatu ezinik pasatzen zaretenok, ez dizuet autotik martxan jaisteko esango. Baina seguru zuek ere Garaizarkoak zaretela. Zeren eta norrez daba Garaizarkoa, Garaizar horretakoa edo beste Garaizar batekoa. Ni behintzat, autobide horretatik egundo pasatu bezarren, Garaizarkoa izango naiz, beti. Hementxe ditut oihartzunak eta Jitxeren kutxa errebintena. Edonon naiz bertakoa eta arrotza. Garaizarkoa naizelako naiz mundu osoan bertakoa eta arrotza.